Gaztea, 24 orduz dantzan. Kaixo gazte, guapos! Oraintxe bertan iritsi zaigu mezu bat gure kontestagailura. Kaixo, zera Lazkauko talogilegea eta faltan botatzen deuna Josina da, ezta? Noiz azaldukoa? Bere moduko abesti martxoso eta kainero bat entzun nahi deu talok egiten dituen bitarten. Bueno, ez dakit, hemendikatena edo, hemendikatondo dago? Hemendikatena edo. Bueno, niri taloa pila bat gustatzen zait, Baina Josinari buruari eklipsia egiten diote? Bai, zerbaiteati dituko diote, zekizan antza dauka? Entzun dezagun hemendikaten azken kantu kainero eta gazta. Gainera, bertan remix berri bat egin diote kantuari. Remix? Bai, guazen. Zelen ere horrelakoa zen? Ja, baina oraingo berremixa batidaretik pasatu dute. Eta itzi, hankauek zehoz egin behar da, zekizto mejilloia dituzu. Galicia kalidade! Hauzua nabilen inan, kotxea barkatu nahian, tokirik ez da orkitzian, jartzen agosti txarrian. Alkaziak esan zuen, parti matrikuala hemen, baina inunauta bakarra, urdin ezin dartu marra. Utziko de doble filan, bestoko baten segidan, norbete jodit bostina, da furgoneta odina, parkin! Zenu herria, albada dure txegaria, Guazen! guztion batera, alkaria iezadera, Parkin! nahi dugu herria, albada dure txegaria, Guazen! guztion batera, alkaria iezadera. Hoge buelta eman ondoren, tarte bat opaudete hemen, azpira deitutakuan, da ebarrien lekua, ozinezkoa barkazia, olote da dira alkazia, supere nahiko gehi nuke, erreserbatua etxe aurren, parkin! Nahi dugu herria,